Kaixo lagunak, begiratu, diska berria, atera berria urdin izena du, aria taldekoena da, eta gaur gurekin izango dira hemen Marina eta Iñaki. Eta bai, Marina gure lankidea da, kamera atzean iteulana, eta gaur, ea ze moduz niribiltzen da gurekin, sukaldean. Adi lagunak, saio, bikaina datorreta. Kaixo lagunak, eta haupa Iñaki, eta haupa Marina, zer moduz? Ongi? Onda, mentxe. Sukaldatzeko prest? Bai. Marina, Marina ibiltzen da gure atzeko lanak egiten, jende errapatzen da, jende elkarrizketatzen, eta gero hemen jende etortzen dan gonbidatuak kudeatzen. Zer musaitu dizu gaur Marinak? Oso ondo, beti bezain jator. Vale, ze ondo. Bueno, sukaldatzen zemuz, hemen kameran bestalden, zemuz moldatzen, txitxare galdazkazu, nola? Bai, nik uste nahi kondo, Amak esaten dit gauza raroak presatzen ditu dela, baina, nik gustatzen zait. Ados, gaur, inkusiko zuen. Bakit Sicilian ibilitakoa zehala, bakit Italian ibilizela, eta horren arira ditugu pare bat errezeta italiarrak, arantxiniak, eta baitare kaponata bat ingo deu, eta aldi berian, musika pixa joko zu ez, da? Bai, zaiatuko geha, zerotan pizka sartzen, no? Saio paregabia dator, adi lagunak. Bueno, lagunak, eta bikote, garatuko izuet, pausuz, desente osagai daude, eta nondik noa ebiliko gehan, bale? Hau bat, errezeta badakau hemen, eta diala bolatxo batzuk, arrozanak, urdai azpikoz beteta. Ingo deuna da, saldetan, azafraia bota, azafraia zapore pixkat hartzeunean, arroza botako deu, eta bertan egosiko deu dena, eta behin, egosita honean arroza, ingo deuna da kanpon, risotto bat egite zaion bezala, ingo deuna da krematu gurinakin eta baitare gaztakin. Behin krematuta daudenian, zein goitugu, hemen dakau. Bai, eta baitare botako izkiau bigorringo. Bigorringo barruan, moendik eta gehiago krematzeko. Eta ingo deuna da, gero arrozoiekin, behin ostutzen utziko deu, hotza da honian, ingo dituguna da bolatxo batzuk, baino beteta. Beteko deu gazta eta urdai azpikoakin, eta gero pasako ditugu irina arrautza, hogixetuk tigan, eta prejitu ingo ditugu. Eta hau izangoa plater bat, eta hau izangoa beste bat, kaponata bat. Hau da guk ulertzeko hemen izango zan pisto bat, baino hango ikutuakin, italiako ikutuakin. Ingo deuna da, hemen alberginia dakau, zurituko deu, boltxo baten jarriko deu gatza pixkatekin, bere amargo puntu hori juteko. Ingo deuna baitare hemen, apilua dakau, garbituko deu, egosiko deu, gero dena elkarrekin salteatzeko. Eta ingo deuna da, piperra zuritu eta salteatu tipulinakin, gero gainuntzeko bi osagaiak bota, eta hoi, fundamentu hartzen di joan enian, ingo deuna da, beste alde batetikan, frutu lehorrak, bai pinaziak eta nakarduak salteatu pixkat torrefakto puntu bateatzeko, eta gero hau ja potxauta da honean, ingo deuna da, tomatia bota, frutu lehorrak bota, olibak, kaparrak, eta amaitzeko historia ikutu emango jo ospin pixkatekin, bale? Eta horre emango jo fundamentua, utziko du murrizten, eta bi platertxo ingo ditugu, ez dakit, Sicilian hain goxuak ingo zen dituen, o antzekuak. Seguro gaurkan goxuak. Bai, Bueno, kontatu, gaur ingo deuna da, aurrena lanak banatu, ingo izuten abeitu, batek hau zurituko hau, eta laukitxotan ingo, eta gero boltxo baten jarriko deu, martxan jartzeko. Eta beste batek ingo dituna da hauek, makiltxoak askatu, pixkat, bastoietan moztu eta egosten jartzeko, bale? Zuk ingo zuna da, boltxo hontan jarri laukilak, eta gero gatza pixka botako jo garenetik, da hori, beha zukatuko da, eta orduan amargo puntu horik enditego alberdinai, bale? Hori da, eta hau zuen kontu, esan bezala, eta ni arroza egosten hasiko naiz, eta gainuntzeko egiten, bale? Bale. Bueno, eta plater, Siciliakoakin ditugu, zeatikan azteko zorionak eman berdizkitzut, doktoretza atera berri dezu, ez da? Bai, duela biegun. Doktore naizela. Ai, ama, ze ona, Eta... Zenbat denbora ibilizea handikan? 4 urte. Lau urte? Doktoretza Donostian egin dut, baina denboraldi bat Sizilian pasa behar izan nuen, eta horregatik errezeta siciliarra, horregatik taldearen izena italieraz, eta bar.
Adibidez, aria, nik hori nire kezkan, ezkenik atxiak eta ez ditut ondo kontrolatzen ez dakit arilla zan akerrana, o arilla jostekua, edo... Ez, aria hitzak nik aria euskatzen dut, inakik aria esaten dira normalean, nik aria euskatzen dut aire esan nahi duelako italieraz, eta izena dator pixkat, nire harremanagatik musikarekin. Bai. Joseba, hau ez dakit horrela edo txikiago... Bai, handiagoak, lasai, zatibani egozi goitugu uretan, baina bai, ja txukundu baituzu, ezin hobe. Hola jarri baituzu, gero ja holaxe. Holaxe indanak eta hola gero hola botako ditugu, bale? Eta pixkat nire harremanagatik musikarekin, nola... hori, segurtasun falta handia sentitu izan dudan beti, eta nik sentitzen nuen askatzeko behar hori, eta nire abestiei airea emateko, aireratzeko, eta nik ere gainetik kentzeko pixkat, hori, harreman, musikarekin neukan harreman hori. Eta zeratik sentitzen zinean pixa dolak, ze kostatzen zitzaizun? Ezakit, segurtasun falta, agian lotxa, hori, pentsatzea igual nire kantak jendeari zitzaizkiola gustatuko, ez dakiz eta inoiz ez nintzen ausartu pausoa ematera. Orduan, azkenan Iñakik eta biok elkarrez ezagutu genuen joan den urtean, eta... Osa, zure aria izan da, aritako bat. Bai, hasi ginen. Aria, izia, bota. Ez, hasieran hasi ginen bikote bezala, ez? Pixkate dena akustiko modu, beak gitarra jotze du, normalean, eta nik pianoa. Eta, bueno, azkenen erabaki bat hartu behar genuen, pixkate talde formatua egin edo ez egin, eta horrek zaitasunak ere baduzke lokala bilatzeko, eta jendea bilatzeko. Eta jendea bilatzeko, porque ez da inerreza jendazko jotze, baina talde asko daude ere bai, eta guztien agenda eta dana eta bilatzea. Tana lotzia ez da erreza. Hori da. Bueno, eta nola sortu zen, bai handi ontzinalako, izena izan dugu zergatik sortu da, baina noiz eta nola sortu zen aria taldia? Aria guk elkar ezagutu genuen 2022ko kaina aldean, maiatz aldean, eta gero orain ja ofizialki 2023 hasieran izan da, orain Jon Larrañaga dakagu gurekin baterian, eta Iñaki Olaskoaga gitarran, momentuz laukote bezala, basujole baten bila jarraitzen dugu, mendik deialdi bat. Basujoleren bat baldin badago hortik entzuten, gainera, divertigarria da, Larra horrela ezagutu genuen. Bai. Telebistan bidez, beratzen ausartuko behar bada, baina bere neska ikusi zuen da, bateria bilatzen edia, eta azkenen ez dakit nola intzun, baina zurekin kontaktatu, eta azkenen, ausartu zen. Hola izatea. Bai, aprobetxatu behar. Ondo. Bueno, eta ez dakit, plazaratu berri dezue, Durangoko azokan ibili zeate. Bai. Kontatu, ze kontzertu dazkazu hemendik aurrea, o nundik ikusiko zaituztegu? Momentuz ez dakago ezer lotuta hor gabiltza, J Fuego kontzertuak lotzen saiatzen, azkenan, ez da erresa, talde pilo bat gaude, ez, Euskal Herrian, eta publiko aldetik, herri txikia gea. Baina hor gabiltza, horten kontzertu batzuk eman ditugu, eta espero dugu 2024ari begira... Udalari begira ere mugimendu gehiago dago, orain. Udalango kasokan, ez dakit, nik uste Euskal Herriko guztiko 60 igual diskoa edo estenatzen du, baina kontzertu gehiena gero udara parten da. Baina orain hasi behar dugu bilatzen, hori azkenen beti bakizu, udaletxek eta azkar betetzen dira kontzertukin eta hortxe gabiltza. Bikain. Nolakoa da Urdin? Zer topatuko dugu bertan? Zer da, Urdina itxasua, zerua, o zerrei lotuta da? Denetarik, bai. Urdinen 7 kanta daude, beraien artean pixat ezberdinak direla esango nukenik, estilo aldetik, letra aldetik. Ez dakit, kanta batzuek gehiago historio pertsonalez edo hitz egiten dute. Badaukagu baten bat pixkat politikoagoa dena, ez? Niretzat idazle bezala, letrista bezala, garrantzitsua da musika erabiltzea aldudan enean, nire ekarpena egiteko munduari, eta guk sinesten degun horretan, ekarpentsoa egiteko. Zure bizipena topatuko ditugu bertan orduan, Marina? Bai, baten bat izkutukoa ere. Bai, Baten bat ez, baino gehiago, abesti bat baino gehiago dago gaina, izenburu nahiko ez arrunta, baina beste abesti batzuk igual izenburu antzekoa dakatenak,
Eta bete zateot, aldatu inberda izen burua, bestela ezin dela hori jarri, eta ez du nahi, hor mezu sekretu badalako ez dakit zeinentzako, edo nobaitzetetako da, baina nada. Nik kontatu. Ilargia izeneko kanta bat dakagu, eta Iñakik beti esaten zidan, kentzazpik badauka Ilargia izeneko abestia, aldatu behar dugu. Oso guztoko adorun, Ilargia beti izangoa, bueno, ez dakit, igual, ez, baina. Kentzazpikoa oso da mito bat, ez, orduan ba. Baina, Ilargia izan behar delako, kontua da, nik kanta horren esan daia inoiz ez dio dela kontatu Iñakiri. Eta maitasunakin zerikusiak gare bai? Ez, maitasunarekin ez. Baina gogoratzen dut, nire lagun minetako bati kontatu niola bere garaian, zertaz joan eta esan zidan, bueno, hau zan, nire zuk idatzi dituzun kanten artean, nire gogokoena eta zapuztu didazu. Nahiago nun esan nahi ez jakin. Hortaz, esan nuen, bueno, hobe ez kontatzea eta listo. Eta adibidez, badakitzu zure letretan gustatzen zaizula, hori, esan dezun bezala, bizipenak, historiak eta gauzak, zeiten dezu, beti galdetzen dut, musikero guzti, lehen da bizi letra jartzen zu, gero abestia jartzen diozu, melodia atzetikan, nola moldatzen zate hori iteko garen. Ez dakita abesti guztiak zuriak dian, elkarrekin, onoreran dian. Bai, kantak nireak dira, nik daramat konposatzen bizitza erdia, eta niri normalen etortzen zait letra ja melodia batekin. Orduan gero hartzen dut gitarra, eta etorri zaidan letra eta melodia horri, erritmoa ematen dio, eta urrengo estrofa egiten dut, Eta gero nola moldatzen zu bertan pianoa sartu, eta bestia sartzeko, edo... Bai, moldaketak inberdia, porque normalen bakarrik gitarrakin... Asko mareatzeik, o asko mareatzeizu... Berak. Serio? Bai, ez, Iñakik asko daki, asko daki, eta, bueno, esaten du bere iritzia ematen du. Asko daki, talde dekonetan jo izan da, eta, bueno, pentsat, ulertzen dut pixkat nola norantza jundaitekien abestik, batzutan igual ez dakit nola, mehizate jo, hau Nikola ingo nuke, eta... Diskusioak ekitzen dugu, así que... Bai. Bale, hau listo, hau organikoa botako deu, hau xamurrak diala barroa botako ditugu, ostotxo hauek enduta. Bai, hau xamur, hauek olaxe jateko ere betu, hau hola, gustatzen altzaizu da pilua. Beria da, oharre oso, baina nik gehiago gustatzen zait. Bai, Eta hola, barrukua xamurrak diana. Ona, bai. Fresko. Pizka batekin igual, Hori, baita ere. Bota bertara, gatza botako jo gainetikan, eta listo. Eta esan dezu talde mordo batean ibilitakoa zehala, Iñaki, nondik noa ibilizea? Bueno, ezagunena Lauroba, hor txon ginean 5 urte, 6 urte. Lehenengo 18 urtekin lehiaketa bat irabazi genuen. Zerrena? Musikana, baino ze... Bai, pop rock ciudad San Sebastián. De hecho, izan ginean ustez lehenengo talde euskalduna irabazten. Hori da, Oranja Bangkok irabazizun lehiaketa. Eta, bueno, gero karrera ikasten hasi nintzen, eta utzi nun taldea, eta gero 5 urte justo karrera bukatu, ikasita gero, eta berriz hasi nintzen. Eta zu karrera zenen nintzen nun? Ba, ingenieritza, telekomunikazioa. Horregatik da ere taldean. Vale, eta horta saritzea, izide hogi bidea hor bidiatuek edo... Ba, gero ere doktora hutsa bat egin nuen, eta postdoc bat ere kanpoan Alemanian, eta hain hemen gabiltza Euskadin, Stanforden, New Yorken iten dian gauzak hemen iten, eta askotan pentsatze dugu kanpoan bakarrekin daitezkela, hori, adibidez neuroteknologia iten dugu, burbileko gauzak neurtu eta iteko, eta berri horiek normalen, Stanforden iten dira, eta hemen jende mordoa dago, buru belarri, oso dago, alako gauzak iten, eta, gustora. Eaki, bueno, hemen lehendabiziko urratzak eman ditugu, jarri dugu Albertina hemen bere... Mingotzo ikentzen gatzakin, hemen egosten apilua, arroza emartxan dakau, eta bitartian jungo gea erreportai bat ikustea. Ados? Ados. Zehazki jungo gea beste errezeta bat dastatzera, piadina batzuk, eta hemen Donostin, Saguesen, guazen bertara. Eguerdion, Joseba, Biki eta Luis Magea, Donostin gaude, eta gaur, pronto, Piadina Romañola ezagutxera, etorri zera. Pronto, Bikiren proiektua da, eta ni laguntzen ari naiz, eta abuztuan zabaldu genuen. Gu Donostian gaude, Zaguesen, Zurriola hondartzaren ondoan. Eta Zaguez, dakizuenez oso leku berezia da, batez ere, eguraldi onarekin. Prontoren protagonistak, zalantzarik gabe, Piadina Romañolak dira. Piadinak Italiako produktuak dira, zehazki Emilia Romagna eskualdekoak. Kartan, 6 piadina mota desberdin dauzkagu.
baina bi piadina berri prestatzen ari gara. Biki hemengo jabea erdi italiarra, erdi venezuelarra da. Horregatik, bere aitarekin ikasi zuen piadinak egiten. Gure historia ezagutu ondoren, sukaldera goaz piadina berezi bat egitera. Beno, hemen gaude gure sukaldean, eta gaur egingo dugun piadina laizi da. Erraza euskeraz, eta piadina oso simplea eta erraza egitekoa da, baina aldi berean oso gozua. Erabiliko ditugun osagaiak izango dira gariopila edo piadina, estrakino gazta, pistatxo mortadela eta rukula. Hasteko, piadina berotuko dugu plantxan. Ikusiko dezuen bezala, piadina handitzen hasiko da, eta horrek esan nahi du prest dagoela osagaiekin betetzeko. Prest dagoenean estrakino gazta zabalduko dugu. Piadina ez da errez aurkitzen den produktua, eta hemen Donostin egiten dugun bakarrak gara. Piadinak egiteko erabiltzen ditugun osagai gehienak Italiatik ekartzen ditugu. Adibidez, burrata, estrakino, espek, mortadela eta abar. Pizkat berotuko dugu mortadela plantxan. Eta prest dagoenean, piadinan jarriko dugu. Eta amaitzeko, rukula. Orain itxiko dugu piadina, eta listo. Hemen daukagu gure laizi piadina. Bueno, Joseba eta konpainia, hemen daukagu gure proposamena. Eta dastatu nahi badezue, badakizu non gauden. Donostin, epronton Sagüesen. Agur! Agur! Haupa Biki eta haupa Luisma, zen olako itxura hori, ezkegila esan Italian ze ondo jatea, zen bat errezeta txukuna dazka, gehiagi, pasta, pizza, gaina, merketa ona, eta sasoikuak. Mila esker, eta pasako berko geha, gozago ezetik bai hori daztatzea, pasako geha. Bueno, guria jarraitu berde, hemen arroza jarraitzegu martxan, hor jarraituko, esan deu gero bukaeran jarriko dudula gurina eta gazta. Nik jungo naiz, barruko urdaiazpikoa mosten da baitare gaztakin bolatxo batzuk iten gero barron sartzeko. Eta hemen, indeu, hau egosten dakau, laizter, sukatuko deu, eta bertan jarriko deu, albertinakin, inber deuna da, tipulina laukitxotanin, eta piperra zuritu eta laukitxotan, bale? Zuritu ingo deu, bakizu nola ingo deu, behitu, Ingo jozu, txortenak endu, eta gero, marra hauen nola dazka? Bat, bi, eta iru, zehatikan, dio zuri gailua horreztalak ondo sartzen. Iru pusketak dazkazunean, ondo zuritu eta laukitxotanin, bale? Oso ondo, bale. Lana jarritugu martxan, eta itzeiten jarraitu behar dugu. Bueno, badakit, dazkazuela zazpikantu esan dezue. Bai. Zai euskeraz eta bat italianos, ezta? Bai, bueno, italieraz den hori da euskaraz eta italieraz. Bale. Eta ditzen da anime perduta, izan da gure lehenengo singela. Eta italieraz da, hori, ni Sizilian bizi nintzen garaian idatzia dagoelako. Ze italiera ikasten hasi nintzen, ara iritsi nintzen. Zenbat hizkuntza iteite dituzu? 6. 6? Bai. Ni bita gaizki. Hau de marka. Bai, nik ezakit. Idatzi ez da bat, ez dakit. Bai, nik ezakit. Elebiduna izan da, 3. bat ikastea ondo emantzitaidan, 4. bat ere, eta horrela jarraitu dut, eta ezakit. Zesei dira, ni betxatzen nun? Zesei, euskara, italianoa, italiara, inglesa, frantsesa eta katalana. Jope, nun bilatzezu hori guztietan antzekotasun gehien? Italierak gaztelerarekin badu eta katalanarekin ere. Bai, hizkuntza latindarren artean esango nuke frantsesa dela gehien urruntzen dana. Vale. Ona, bueno, eta kantu hortan, ze topatuko deu, zer? Bai, kantak hitz egiten du Mediterraneoko krisiaz. Nik justo bertan bizi nintzenean 2021 batean Sizilian irakurri nuen Aita Mari itsasontziak hainbat misio egin izan dituela bertan.
Eta horretan inspiratuta italiera ikasten ari nintzela, horrela atera zitzaidan kanta euskaraz eta italieraz. Eta ironikoki, kantak hitz egiten du, laguntza ukatzen dien pertsona baten ikuspuntutik. Eta nola, askotan estereotipoak eta aurreritziak dauden horren atzean, eta hori, esan dugu leno, musika izan daitekela arazo politikoak eta arazo sozialak salatzeko erraminta, eta, kanta horretan hori bilatu dugu. Nik uste letra oso potentea, ez dakit, mezu oso argia daka, eta beste ikuspuntutik, da pixkat buelta eman da. Eta hor ikusten duguna, badakizue, kantu guztiak, gustatzen zaizula badakit Marina, emezu bialtzia, zoze bialtzia jendie, ez da? Gero, zuk ze bialtzezun eta jendia ze harrapatzen, hori beste historia, izate batutan, ez da? Bai. Eta niri gai hau gainera asko gustatzen zait, ze justo doktoretza tesian hori landu dut. Nola kanta bat idaztean autoreak helburu bat izan dezakeen, baina gero jendeak ulertzen duena, interpretatzen duena guztiz ez berdina bai da askotan. O bere ganatzen du, o bere histori batekin jartzen... Bai, askotan identifikazio prozesu bat gauzatzen da, eta entzuleak pentsatzen du kanta berataz, bere bizitzaz, edo berak bizi izan duen zerbaitez hitz egiten duela, eta niretzat, oso interesgarria da, eta nik pentsatzen dut kanta bakoitzak ez duela esan nahi bakarra, baizik eta nola baita esatearen, entzule bakoitzak ematen dion esan nahia, egitazkoa dela, eta... Eta, Marina, doktoretza zehazki, zeri buruz indezu? Euskal pop musikari buruz. Bai, azertu ditut, Auzuritzea Joseba... Beitu, Berriz bozu behar dut? Ez, heldu horrela, hartu hemendikan, eta beti ja, zulotikan hartzen mazu errexago da, bale? Osea, hartzen mazu azala dakan lekutik beti zaio izate, baina hartzen mazu azala guendik ez daun lekuan, hildurri gabe eman, hola, bale? Beitu. Perfecto. Vale, zure kontra. Nik gauza zaila utzi zut, hemen denko desastre egiten nahi nahi, baina bintzat nola zure buskatzia da. Ondo. Bai, eta hori, aztertu ditut, 1900 eta 1980etik 2019ra Gaztea irratian entzun izan diren 300 kanta. Aztertu denak? Bai, 300 kanta, letrak aztertu ditut. Piskat, ikusteko zer nolako mezuak transmititu izan zaizkion jendeari, euskal musika popularretik, ez? Eta... Lauro baten bat, bai, espero. Bai. Espero, bestela, zerretzen gonitzen, Bai, pelote bain barnezen da. Hoxe, horretik antzen honez. Eta hori zer dia, osea, pasadian kanta danak ez, 300 bat hartuko dituzu? Ez, askoz gehiago zeuden, Eta hasieran nire helburua zan... Eta zerratik 300 bat? Hala izan dalako edo... Beka bukatu izalako. Ez, nire, hasieran azertu nahi nituen, 30 kanta urte bakoitzeko, baina jartzen ari ginen, 30 bider 30, behatziregun kantatan. Gehitxo. Bai, eta mundu guztiak esan zidan, eroa zaude, gutxiago inber dituzu. Eta hasi nintzen, esan nun, 10 kanta urte bakoitzeko. Baina gero esan nun, baina 10 kanta hauek agian ez dira horren garrantzitsuak, eta beste urte batean 11 badaude. Orduan, nire buruari kendu nion perfekzionismo kutsu hori, eta genuen, 10 urte bakoitzean zergatik, Marina, ez. Igual batean izan behar dira, 8 eta beste, hori da. Eta horregatik 300 da. Eta kuntzea zuri gustatu zaizkizun gehienak, o mezu potentiogo batzuk da... Ez, entzunenak, gaztean gehien entzun izan. Aurrenengo egun da batak. Hori da, eta gainera, kanpo gelditu dira, nik oso gustuko ditudan kanta batzuk, eta pena handia eman zidan. Baina, horrelako da bizitza. Gainera, Iñakik badaki, zientzia munduan, nahiz eta, oso esparru ezberdinak izan, saiatu behar garela, metodo bat erabiltzen, gauzak oso serioki eta objektiboki erabakitzen, eta orduan... Ni batzen naiz, ezagutu ginean, galdera ekiten izkizula, ni indait totalotza eta, ingenieritza arloan, orduan hor da, pixkat, bat, gate bat, normalian bi izaten da, normalian ez beti, baina, karo, metodologia zaten, eta nola zergatik abesti bat bai, bestia ez, gaztean jarri dute, eta hori horrek zezan nahi du, jendeak gustatu zaiola, igual ez, edo bai, orduan Ez, baina, irizpide bezala, gaztean nire ustez bada, Euskal Herrian entzuten den musikaren esparru bat edo adierazgarri bat, orduan, azkenean, erabaki bat eta irizpide bat hartu behar nuen ez, behintzat hori hartu nuen eta listo. Eta zerta iritsi zinean hori dana
aztertu ostian? Oso gauza interesgarriak atera dira. Bai genero aldetik, bueno, claro, kanta gehienak dira gizonezkoak abestuta, leku guztietan bezala, Euskal Herrian ez gaude salbuetxita, bueno, machismo eta gizonaren botere horretatik, ez? Euskal Herriko musikaren industrian, horrendik badago asko egiteko, eta mezu aldetik ere, bueno, kanta askotan sexualizazioa dago, edo, bueno, maitasun erromantikoaren mitoak pilo bat errepikatzen dira, eta interesgarria izan da hori guztia ikusteko, baita Euskal nazio ikuspegia nola jorratzen den, euskararen aldeko mezuak, gauza interesgarriak atera dira. Bueno, listo, bota honea, vale, eta mezu dio guztietatik balda, o baten bat, bota honea Iñaki, mesedez. Mezu bat nahi dutena eman, eta denok iaia beste mezu bat harrapatzen deuna eta guztiz kontrako dana. Nik tesian... Adibiden bat? 3 landu ditut, ebadukezu ditut, eta izango litzateke bat ertzainaken aitormena. Jendeak bi esan nahi ematen dizkio bata maitasun harreman bat amaitu dela, edo drogei agurra egiten diotela, baina beraiek onartu dute kanta dela taldea desegitear zegoen unean sortutako kanta bat, hau da, agur kanta da, eta maitasun kanta ere baina taldeari, ez drogei eta ez da... Cada uno loco con su tema, esa te ¿no? Más loco que nadie. Guztiz, eta gero, Kentzazpiren itxasoa gara. Jendeak ere uste duela maitasun kanta bat dela, eta, bueno, etaren amaieraz hitz egiten duen kanta bat da. Baina zer gertatzen da, guztiz ezkutuan dagoela mezua. Orduan, hor bakoitzak interpretatzen du hori, bere... Horren bere xarma daka, igual abeslari batek hori iten badu, eta lortu badu, danok beste mezu hartzea zeitu, medaia jarri, edo alderantziz. Segun zerren bila gutezean, igual, ez da? Ez dakit, niretzat polita da bakoitzak bere xarma. Eta gero helburuak daude, batzuetan sortu dezakezu kanta bat, guztiz jakin da, nik nahi dut jendeak hau ulertzea, eta hau interpretatzea, eta orduan behar dituzu hitz esplizituagoak, eta igual metafora gutxiago erabili. Eta alderantziz, ez, batzuetan ez dezu argi gelditzerik nahi, eta hor jokatzen dezu, hitz jolasak, metaforak, eta hori, nik uste torragola magia asko, eta oso polita dela. Bueno, hemen, ikusi zuea nola idan krematzen, Hemen ja gazta eta gurina bota dio, eta guain bi gorrin gutxua botako izkio, eta goaz txirrik itxarraka. Hemen, tipulina martxan daola, hemen zukatutako apilua botako jaure bai, venga, dena barroa, eta baitare botako dio alberginia. Eta nasketa guztiai ia ez dio gatzi botako, zeatikan hemen, gatza nola desintegratuan ikusiko dugu geratu zaion zukua, ez du gehiagi bota, baina hone laguntzen dio, mingotasuna kentzen. Mingotiona berta bota, eta gero piperra botako dugu bai. Vale, eta inbiardetena da, sartaitxo batian, frutu lehorrak gorritzen jarri pixkat. Esan deula gorrituko ditugula, eta goen dikan hor dazkat. Hau jarriko du hemen, horrela hemen anakarduak, eta pinazia botako eskio ere bai. Vale, bila batea. Igual anakardoko pixkata ondio diela, bi vuelta emango xio, eta gero xio bestia botako jot. Vale, hau listo, eta hau listo. Eta hemen gorringoan bila nijoa. Oso ondo moitze zuela bana, bueno... Zeitetu zue, taldeko bazkaiak eta sozidaian daite alditu zue, Iñaki, oso lanpetuta zaude, A tope, gainera bain... Nita Marina baki baietz. Nita Marina baki baietz, hilia ez tekian. Lehenu lanpetuta gehan, baina aita izan naiz, eta bigarren aldiz, orduan da hori ya... Zorionak, denbora almetik, Denbora daka txikillak, guantxe. 2 urte terdi, ingotxu, laizter, eta beste badator. Amets mutila eta bain parejita, Alaia. Ona, Alaia. Bikote Alaia, oida. Ametxeta Alaia, baina. Denbo gutxi, imaginatu orain. Korrika denbo aldi, denbo hori honaek. Nire berdina esatizin da lagun batzu, arrakak, ni bi umez eskat, eta beste biokiko nizkilan guztua. Bizipoz amate die umiak. Bai. Gaztua eta denboa, bai. Hori de bai, solata... Hori garri ziok. I arrozonezekak itxura bat, hemen arrotza pregitua botata, Bueno, hau, utziko hemen ostutzen gero bolatxoak iteko, sartuko dugu hau barruan, hemen bota deula eta esan dugu, gueltatxo bat emango jo, eta guelta eman ostian beste frutu lehorra botako ditugula,
Eta piperrak honea bota behar ditugu. Betu, meneo bat emon behar diot, hola xe, venga, bota barroa, eta guain utziko dugu, guain egurra emango jot, utziko dugu pixka murrizten, da gero tomatia botako jo, baita ere olibak, kaparrak, eta ospina, eta gero bolatxoakin, bete, eta irina, arrautza eta hoixetuti pasa, eta ingo dituguna da perejitu. Eta bitartean jungo gaitu beste reportai bat ikustea. Ados, zehazki jungo gara hementxe, Donostira, 7 gastrotabernara, eta ikusiko zueze gauza goxua prestatu duen. Guazen bertara. Venga, honei egurra. Aupa, Joseba, aspaldiko, zen moduz? Bueno, hemetxe gaude 7 berriz ere, orain Santelmon. Ni Paul Arriaga naiz, eta gaur nire etxea aurkeztuko dizuet. Ongi etorri. Bueno, 7 orain dela 10 urte jaio zan, 7 urte zegoen ginean San Martzial kalean, han pintxo mundua lan zen. Eta bueno, han Euskadi eta Gipuzkoa mailan saritxoren bate erori zan, eta orain dela 2 urte hemen gaude. Santelmo museoan. Lehengo urtean, Repsol eguzki bat eman ziguten, eta horrek indarrarekin lan egiteko animoak eman dizkizu, ez? Hemen Santelmon dauzkagu 3 espazio bezala, ez? Hau da jangela, eta hemen karta kontsumitu alda, eta kanpoan ere badaukagu gure espazioa, antxe pintxoak, kartaz, nahi dezun guztia hartu dezakezu, ez? Baina pixka bat informalagoa den toki bada, ez? Eta tabernako partea ere bai, antxe ere pintxoak, razioak eta holako kontuko. Bueno, gure etxea aurkeztu dizuet, eta orain zuzenean errezeta ingo dugu. Gaur egingo duguna da ravioli bat txangurruana. Da, oaingo kartan daukagun plater bat, eta ondo funtzionatzen ari den aukera bada. Eta hemen daukaguna da, txangurroa gisatu deula Donostiarrerara, barazkiak, tomatea, koñaka eta txangurrua. Eta sartuko deu, ravioli baten barruan, guanton pasta da, pasta txino bat, eta sartuko deu horren barruan. Eta gero jarriko diogu, porruan saltsa bat, jengibre puntu bat daukana, albakaren aparra, albakaren olioa. Honea iritsi arte, sukaldaritza eskolan ibili nintzen, eta jatetxetetik ibili ginean, etxe bakoitzetik ikasten, ez? Ondela 10 urte, erabaki genuen gure lehenengo proiektuarekin hastea, ez? Izan zen 7. Azkenean gure sukaldaritza, hemen egiten dugu sukaldaritza da, euskal sukaldaritzan oinarrituta, baina sukaldaritzak ematen digun, aukera infinito horiek erabiltzen ditugu, eta orduan beste puntutxo bat ematen diogu euskal sukaldaritza horri, ez? Pixka bat ez berritu, baina gure tokea ematen diogu. Adibidez, hemen daukagu txangurro, betiko txangurroa gisatuta, baina jarri deula ravioli baten barruan, eta puntu hori eman diogu albakarekin, jengibrearekin, ez? Pixka bat zapore horiek gora eramateko eta freskatzeko pixka bat, eta gure puntu emateko, ez? Museo batean gaude, eta denetariko bezeora dauzkagu. Baina gehien bat, hemengo jendearekin egiten dugu lana. Gure helburua da, hemengo jendearen lan egitea batez ere, ez? Denontzat, zerretarak erre, ongi etorriak izan dadila. Baina gure helburua da, hemengo bezeroekin gehien bat lan egitea, ez? Ravioliak ja prest ditugu, eta sukaldera jungo bera. Zigalak platxatik pasatzea, eta gero ja, montajea egingo dugu. Hemen gu museoa bezala, astelenetan izten dugu, eta aste artetik igandera hemetxe gaude. Guarditan, egun guztietan, eta gauetan, ostegun, ostiral eta larun batak afariak emateko, ez? Bueno, Joseba, hauxe da, txangurro raviolia. Nahi zutenean hemen 7 jatetxean Santelmo museoan pozik jasoko dizuegu. Urren arte, ondo ibili.
Ai, ama, Paulo ideko itxura, ine gustatzen zaitekenakin txangurru alabian, hor guantoi hortan sartuta. Naheken nian hemen bertan hau, etorri eguan haunea, eta eakutziguk beste gauza bat, irrikitan hartuko jauta. Besarka da hondi bat, eta jarraituzak goxatu arazten jendiai. Eta hi goxatzen, bai, mila esker. Behitu hemen, nola izaigun hemen murrizten, Bai, eta pena usaila ez dutela nabaritzen horrik usleek, Oita, da usaitxo bat hemen. Guain botako xo, frutu lehorrak, bertara, bertara ebai botako tomatia, eta zuek ingoia zuena da, behitu batek, oliba hauek erditiko 3 zatita moztu, eta bestia kaparrak, bale? Eta gero hori bertaran sartuko dugu. Nik errexardu, nik handiena, eta ez uze atrebea ni, ez dakiz uste katxondea familiakin, etorri benuela sokalatzea, bueno, kriston katxondo, eta kuadreia ere bai. Ez tielako ondo zautzen, artista hau zagizta. Kroketak distantzira egiten, hori izate gute beti, kroketak gara hoxe. Bildurrakin botatzea aldituk. Joder, kriston, historia luzeegia da telebistan kontatzeko, mitua. Mitua, bale. Bueno, hemen ostu zaigu, ingoten da pixkat moitu, bakizu telebistan magiten dula eta ostu inzaigu, pixkat loitu, bale? Eta guain ni bolatxoak egiten hasiko naiz. Lehen da bizi jarriko dute bai, irina, arrautza eta hoixetua ongi, arrautzak irea bilatuko ditut, zatik angero eskua zikinduko zaizkit, eta ja pres nahi deteukidana. Bale. Bueno, eta Iñaki, kanpoan ibilia izen horietan, zetokatu zei jatia iriz. Gustatzea altzai, jaki danetik jate aldek. Nik izan nuke baietz, baina kanpoa jute zeanen konturatetzea. Dana, igual esetz. Baina, konparaketak Londresen bizi izan itania, bakigu, Londres oso polilla da, baina jateko, askotan Italia noa dizien salbu espen bakarra. Esateko Londres ondo jatia da, baina ondo jatia oso garesti dala, ez da? Nik batzen naiz... Jatetxe garesti, oso garestiak dira jatetxe honak, ez da? Oso garesti. Hemen nik batzen naiz, nik tesia defenditu nian Londreseko katedratiko bat etorri izan, eta menu del día bajan genuen, eta 12 eurotan, tipoa flipatu itezun. Osa, petxatezun zala, bueno, izugarria, eta zan, hori, azkenen 3 plateran, beak nahi konbiatzen zitanean, zan, sandwich jamonik queso, berua, izugarria bezala. Eta, Ze hona, Bai, egia zan. Bueno, eta... Bueno, pixka diska voltatzeko. Asko kostatu baltzan diska egitea. Nun grabatu ezue diska? Gure kasua da pixka tarraroa. Diskoa grabatu dugu Domenico Gargano gure lagunarekin, Siziliakoa dala bera. Vale. Eta orduan, Palermon grabatu dugu. Nik Domenico ezagutu nuen Sizilian bizi nintzenean. Bai. Eta bera musikaria da, ekoizlea eta kompositorea. Eta nik aldudan guztietan Siziliara itzultzen naizenez, lurraldearekin, gastronomiarekin, hizkuntzarekin, denekin maite mindutenago, horietako batean... Norbaitekin, bai, usten dut, ezta? Bueno. Bai, hori, Euskuore izuneko aldizkari bat noiz publikatzen baldin ba hori. Baina... Burutek endo dira zuen, nahi sartu baino programa zubia. Leheno manikin nirekin sartuko zinetela, eta azkenean iritsi da. Programa bukatzen era, hori da pena. Kontatu zutana ezi garrantzitsuena. Hori, kanta batzuen esan aia bezala, sekretupean mantendu behar da. Eta hori da berarekin. Ikusiko zonko ensaion kriston bronka netzako. Kamaratzea, Jose Barentzat ere, bientzat. Bueno, eta gaur, hemen, irrikitan gaudela zuei entzuteko, zea besti joko zue? Diskan daun bat, ez dakit aurren askena, hirugarrena italiara abestuko zu, nola abestuko zu gaur? Bai, anime perdute kanta joko dugu, moldaketa bat egin dugu azkeneko asteetan preseski Zukal Herrian entzat. Azkenean larra bateria ez dakagu, gitarra elektrikoa ez dugu ekarri, baina moldaketa bat egin dugu. Eta kanta, italiaz eta euskeraz da, pixkat Siziliar giroarekin jarraitzeagatik. Eta hola, beraz, italiaz eta euskeraz, anime perdute segituan. Ona, ikuste zuen bolatxoak, CRS, komeni da, arroza, eseotia aldente, pasata ere ez, baina pixka gorputza hartu behar du, eta ostuin behar du, eoteko, hartu alizateko ondo, eta gio ja hemen, zulotxo batin, hartu urdeazpikota gazta, honek ire lagunduela pixka bolatxo bat iten eskuan, hola, txak iten dut, eta bolatxoa dakaunian, bolatxoa barruan sartzen dut, eta ezin baetitxi, hartzen dut pixka arroz gehiago, eta tapa jartzen jot, eta bolatxoa iten dut. Zueko reharkizu azte, ez da? Bai, Iñaki ni baino beto. Bai. Trampa indidala. Igual kurrikula botako izan dut, porque hain ondo inten bali maet. Bai, ez da? Broma. Bueno,
eta hemen txe, ingo deuna da guain, nik bolatxo hau egiten jarriko naiz, zue jarriko zeate gitarra, pianoa eta mikrofonuakin, eta abesten hasiko zeate, ezta? Orduan, nola izena du kantak, esan dezu? Anime perdute. Anime perdute. Bueno, irrikitan gaude entzuteko, ingo detena da gero olibak alkaparak bota ospinakin, eta hau pregitu. Utsi, jani muzteko eta zue gitarra gartzea. Venga, ekin dizaiogun. Bueno, bikote, hemen hirugarren bat etorri zaigu. Nola da? Ire izena nolaek? Iñaki. Ena unaztuko, oso ondo. Bueno, anime perdute, esan ez, no? Anime perdute, bai. Anime perdute. Bueno, aria taldeko urdin dizkeko, hemen dakazue, abestila eta irrikitan gaude, baini eta ikusentzule guztik. Ados? Nahe zuenian hasi. Ni plateraratzen hasiko naiz, bale? Perfecto. Sono capace di fare del male alla gente che viene dal mare, proprio per amare un po' di più la vita. Nire lurralde guztiaren jabe izan nahiko dute de balde, bertako kaltez geldi zaite begira. Bargu zikinak guretzako minak itzul daitezela, cercano aiuto ma è così brutto trovarli la sera. Itxasora bota berdin zaititota zurekin bestela. Quasi quasi credo ci tolgono la libertà. Dispiace spiegare che non voglio pace né qui né là, sono troppo care e non è neanche la mia verità. Zaredo gazte mehatxua barne daukate, hainbeste dira nik ez ditut maite, infernura euren arimak. Barku zikinak guretzako minak itzul daitezela, cercano aiuto ma è così brutto trovarli la sera. Itxasora bota berdin zaititota zurekin bestela, quasi quasi credo Barku zikinak guretzako minak itzul daitezela, cercano aiuto ma è così brutto trovarli la sera. Itxasora bota berdin zaititota zurekin bestela, quasi quasi credo ci tolgono la libertà. Bueno, irukote, ohore bat izan da, horietakoa xala txintxilietzea, oio ipurdia gartun horietakoa, zea hotza goxuak azun marina, hemen bronka botatzen bakarrik entzun izumen arte. Ze goxua. Eta hemen txaskazue arantxiniak, hemen txebaitare kaponata, eta mila esker, guantxe geldituko gara hemen, beste abesti bat jatzikoen, eta hoxe jaten gaur egun ikusten. Mila esker, irukote. Mila esker, agur.